Ez nuen argatik etxitzeko arrazoirik. Haurtzaroko zutondo zokoetan entzunik neukalako, herritar bakarrek urkarroinduaren espodetan goizalde arrosa batez, Andere zuria, bere urrezko urrazeaz hile apaintzen kukuskatu zutela. Egiaz bazukeen aspaldi, ezen gaur egun Andere zurien partez, ibaiak zikinkeriaz, urde pizorrez eta ondar industriales mukurutuak baitaude. Gazna eta ardiak bake zerbaiten ereduak zirela erran dut nonbait, eta uste dut, gaueko autodelirio paranoikoak salbu, produit femier horien eroslei eskaintzeko altxatuak diren bideetako txabolek alaber, menia molde bat ekartzen digutela udatiarren sasoia hurbiltzen zaigularik. Alabaina, gazte ginenean, turismoaz bizitzeko ideia bera, euskaldun jatorrarentzat bekatua zen, beinala baino gehiago, mortala. Bekatuaren kontzientzia ahultzen zijoan einean, mortaletan mortalena. Alatan, ikastolaren alde luzetan ziren 200 metroko edangi miragarrietan bizkarrez bermatuz genioen goraki. Turismoa ezin izan da gure herriaren garapen zail bakarra. Ez horixe, zala dezagun dena turismoa egokitzen diguten politika arboiagarri hau. Nahi duzu beste kalimotxo zarratada bat? Bota! Esteak kiribilkatzen zituen edaria manatzen genuen, arro, solasean oraino, gure ekinaz korrontearen aurka gindoa zela azpimarratuz. Hautetziek eta hauen mutilek errepikatzen ziguten orduan, ahoak eman ahala, Euskal Herria ez zela nazaiki sustatu eta apurren moltzen onerako metodikoki planifikatu turismorik gabe bizitzen ahal.